Barriz, holan da mundu, ez da justu. Larra intzaten dugu kontu bardintxoak. Homofobia gazbe, hiru ez da gaixo bentzatuko txerazu dauzela. Eta zein dugu jende horrek. Etxera bueltatzean berak dena prest izateko, horrexetarako bakarrik bizi nintzen. Ezin zen etxetik atera eta erasotzailea gehienetan ondoan zegoen. Zertan zabiz? Ez dozu ikusten mutiak leku gehiago hartzen da biela. Hijo de puta el maricón. Ez dela konturatzen hori kristelako matxista dela. Eta gainera homofoba. Beste mila hitz dauden honor basilatzeko edo iraintzeko kolektibo bat iraindu gabe. Eta ni hemen izkuta hemenaz, eta bereiek gauza bere egiten kanpoan, danon aurrean. Eta... Aurreko nagudien tabernan, lagunik bat egitute jozten da nik enaban gure. Ta gabaz be, bidie ilune bada arduratute zer pasa aljaten. Mobil eskuen beti, hau aldatu bida. Begirada bat kalean, bitzi txusiren artean, irrifare konplize bat, hitz joko basati bati. Eskidetza, zuzen dira. Nire izenik ez papeletan. Eskidetza. Da esan dezagun argi. Zer zerren bio. Ez zarela Zer da eskidetza? Zer da eskidetza? Gure institutuen badau talde bat gizarte barazoni egiten dutena. Zuek eskidetza talde biez ahizi. Zanon dago talde hori? Etorri nire. Eskidetza administrazioa balioestea eta sustatzea da. Eskidetza violentzia matxista baztertzea da. Eta prebenitzea. Eskidetza pertsona genero bereizketarik egin gabe estea da. Eskidetza denon bizitza erdigunean jartza da. Eskidetza jarrera matxistak eta LGTBiko baztertzea da. Eskidetza gizartean erratutako jarrera sexistak eraistea da. Eta ere, sexismoa hausnartzea eta hori aurre egiteko bidea da. Eskidetza guztiak errespetatzea da. Eskidetza oraina eta geroa da. Zatoz eskidetzara! Bizina